Euskararen nazioarteko eguna dugu gaur eta euskara muga gisa ikusten dute askok oraindik. Lanbide askotan ordea beharrezkoa da eta profesional batzuek euskarari esker ere lan egiten dute. Arratsaldeon ikusentzuleok esan bezala euskararen nazioarteko eguna dugu gaur eta Baionan euskararen arnasgune bilakatu den on espazioan gaude hain zuzen hemen euskara ardatz duen Eguberriko merkatua antolatu baitute. Merkatu honen helburua izan da ere nolabait merkatu euskaltzale bat egitea, beraz urtean zehar euskararen sustapenaren alde lanean ari diren eragile elkarte artista ezberdinak bildu ditugu, bakotxak ere sortzen duena erakusteko eta zergatik saltzeko ere. Eta merkatuan proposatutakoa oso anitza da. Badira elkarte batzuk, sortzaile desberdinak eta aurkitu ahalko dituzue liburuak, arropak, CD-ak, egutegiak, kuadroak, afitxak, dentzarik pixka bat. Merkatua ikusgai izango da gaur, bihar eta etzi eta ostiralean pintxo pote batekin amaiera emango diote Eguberriko merkatu honi. Euskara gure mintzaira bidegurutzean dago, muga batzuentzat abantailaatik arlo askotan genealogia lantzeko eman dezagun. Nik uste zerbait gehiago ikartzen aldutala hizkuntzaren aldetik. Euskal Herrian genealogia lantzen delaik, behartuak gire mementu batez edo astapenetik etxen gaia ongi menperatzea edo gutienez kontutan hartzia nahi bali maditugu familia baten kide guziak kausitu. Euskara ez dugu beti nahi bezain batera biltzen ahal, baina maiz zentzu oso ematen dio lan bati. Niretzat beti garrantzitsua izan da hemen ezti egitea, hemengo erlarekin, hemengo arrazarekin, hemengo loreekin eta bertan saltzea. Eta euskalduna izateak niretzat guztiz badu zentzua zen ni bertakoa naiz, bertako erlarekin ari naiz, bertako erleak inguruko loreak lantzen duzte eta bertako jendearentzat saltzen dut nire eztia. Beraz, iduritzen zain nire neurri txikian baldin bada ere, gauza positiboak egiten ditu dela, gure natura, gure izadia sobera ondatu gabe. Lehendakaria etorri zen, lehendakaria! Jangoikoarekin linea zuzenean hitzekin dezakeen euskaldun bakarra. Ekan behiz ikasi nuen, tipitan entzun nuen, baina netzen nire eguneroko hizkuntza izan, eta berez bada poz berezi bat euskaraz aritzea gatik, zenta gainditu ditut oztopo batzuk hitz egiteko eta orain sortzeko, eta erten duzu, euskara sortzea zinez beharrezkoa da. Frantsesez egin dira janik mila gauza, gazteleraz ere. Konten naiz, batzutan frantsesez edo gazteleraz aritzea gatik, baina euskeraz badu beste sentsu bat. Egia da sudurgorriak batzuetan uste dugula simplea dela, horrela sortzen dela, baina sudurgorrien atzean bada lana, baina plazerrez egiten delarik lana, edera da, eta bada kantua, dantza, idazketa, testua, irudimen pixka bat, eta hori dena sartuta eta nahastuta, saltsa sortzen dugu, eta eszenan gertatzen den magia. Euskara bidegurutzean bai, zailtasunak daudelako beti azterketak gure mintzairan gainditu alizateko, prekaritatea handia ere bai euskalgintzan, urrats baikorrak alere euskaltzale guziak biltzen dituen plataforma berriunekin adibidez. Oartu ginen, bakoitzak nahiz eta publiko desberdinak izan, nahiz eta agian helburu desberdinak izan, batzen gintuena zela euskara biziaraztea, eta sensibilizazio lan anitz egiten genuela gure elkarte desberdinetan edo egitura desberdinetan, eta agian sensibilizazio hori, indar guzi hori batzen bagenu, leku gehiago utziko zigula gure lanetan aritzeko, jakinulan adibidez, ari gira euskara irakasten, baina behar dugu jendea sensibilizatu ere, euskara hurbiltzeko, euskara zobeki bizitzeko. Herritarren gehiengoak hori nahi baitu, IFOP erakundeak eginduen ikerketaren arabera, Ipar Euskal Herrian, 10 herritarretik 9 euskara bezalako hizkuntzen ezagupena nahi dute.
Garaziko herria Benedikan dadila. Ni Sho Hagio naiz. Orain Tokioko unibertsitate batean irakaslea bezala lanean ari naiz, eta euskal gaiei buruzko klase batzuk ematen ditut. Euskara, jalgia di plazara. Duela ia 40 urte lehendabizikoz euskal herria bizitatu nuenean, entzun nuen Xabier Leteren kontrapaz. Eta garai hartan euskara salbatzeko mugimendu sozialak asko interesatzen zitzaizkitenako kontrapaz abestia niretzat unkigarria izan zen. Eta kontrapazen hitza, letraren egidea nolzen jakiterakoan Bernat Etxepare izena nire burura etorri zitzaidan. Eta hain zuzen Shoagiok Hiromi Yoshidaren laguntzaz 2014an hilabete hauetan Baionan bisitatu daiteken Bernat Etxepareren Linguae Baskonun Primitiae liburua japonierara itzuli zuen. Guretzat zailtasuna izan zena agian kristaunismoaren nozioa hobeto ulertzea. Zenen Linguae Baskon Primitiaen 50% bat ia oleruki erlijioak dira. Eta gu ez gara kristauak. Horregatik olako oleruki erlijioaren esan nahia, egiazki esan nahia sakonki ulertzeko Tokion garaialtan bizi ziren apeiza euskaldun batzen gana joan ginen gardel bat botatzera. Hitzez-hitzezko itzulpenaz gain, garaiko testu inguru historikoa ere azaltzea erabaki zuten idazlek 200 orri baino gehiago dituen obran. Euskaraz inprimatutako lehen liburua Euskal Herrira iritsi denetik, ahots askok obra Euskal Herrian gelditu beharko litzatekeela aldarrikatu dute. Horren aurrean, bere hausnarketa plazaratu du adituak. Nik beharra ez, baina zuek nahi baduzue guztiz ados nago. Zein kriterioekin hemen kokatzeko. Agian liburu edo obra baten jatorritako tasuna hori nola definituko zenukete. Argitalpena egin zen lekua, Linguae Baskon Primitaren kasuan Bordalean izan zen, ez da Euskal Herrian. Hora egidearen arabera definituko dezakegu, egidea Bernat Etxepare, hori Euskarena, argita garbi. Baina kasu honetan, adibidez, Picassoren Guernica. Guernica ere, Guernica da, horako datizkatzen duten pertsonak ere baina, baina Picasso ez da Euskalduna. Gaia, Guernica, noski Gaia, hemen odutelako. Eta Etxepareren liburua, Linguae Baskon Primitare, bai hori gai universala da, gai erlijioa, modizkoa, baita ere Euskalen kodazalea bezala. Horregatik, nik ez daki hori behar den ala ez, baina zuek nire indiziz pertsona da lehen ondo irakurri Etxepare. Eta bigarrenean hori nola zentzu duzuen hori irizik baiazkora ala ez ezkora zuen artean justikazun behar da. Ipar Euskal Herrira egindako bisitan Shoagiok Eusko Ikaskuntza Baiona hiria sarien baitan, Jean-Michel Larrazket ohorezko saria eskuratzeko aukera izan du. Bere ibilbidean Euskararen alde ere egindako guztia omentzeko aitorpena. Hogeita laugarren korrika badator, eta badatoz edo etorri dira korrikaren jantziak ere berriki aurkeztu dituzte hiriburun egin den desfile honetan, beti bezala gustu eta kolore guztietakoak orotara 80 lagunen eskutik aurkeztu direnak, aurten berritasun handi batekin gainera, galtzerdiak hain justu. Hiriburun egon ez zinetenak, ezkexa, korrikarako arropak eskuratu nahi badituzue, eskualde bakoitzeko hiriburuetan dendak ireki dituzte korrikara bitartean, Ipar Euskal Herrian Gabonak arte egongo dira zabalik, webean ere bai noski eskuragarri eta baita beste hainbat azoka eta xokotan. Ikusentzuleok hiriburuko irudi hauekin eta hiriburu bertako seme baten bertsoarekin, Patxi Iriarten eskutik gure gaurko agurra. Bihar arte! Atajatzetik Bilbo puntara, Xuberotik Bizkaiara, gu top modelak ezkara baina,
euskara izan bagara, lara, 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 jalgiko dugu